Kulturako Foro Diputatu Miren Josune Aristondok, Victor Arrizabalaga artistaren beste liburu batzuk erakusketa aurkeztu du Foru Liburutegiko areto nagusian ikusgai egongo dena, abenduaren 29 arte. Beste liburu batzuk erakusketak 25 eskultura eta 12 collage biltzen ditu, baita tokirako egindako instalazio bat ere. Obrekin batera, poemak, ipuinak edo osnarketak ere irakur daitezke. Gehienak argitaratu gabeak dira eta erakusketako obrak izan dituzte referentziazat. Hala, Victor Arrizabalagaren obrekin batera, Bernardo Atxaga, Leire Bilbao, Arkaitz Kano, Unai Iturriaga, Miren Agur Meabe, Juan Carlos Mestre, Kepa Murua, Joseba Sarrionaindia, Kirmen Uribe eta Mikel Barazen testuak ere ikusgai izango dira. Victor Arrizabalagak era batera edo bestera liburua irudikatzen duten zenbait lan erakusten dizkigu. Artistaren arabera, liburuek jakintza tresna bat irudikatzen dute, nahien itxurarekin agertzen dena. Beste errealitate batzuk, beste modu batzuk, beste esperientzia batzuk ezagutzeko nahia, sentitzeko eta maitatzeko beste modu batzuk.